superheroiak, ez ez jakin tximeletek janaria dastatzeko hankak erabiltzen dituztela. Ia, intsektu guztiak ahoa erabiltzen dute horretarako, baina tximeletek janaria hankekin ukitu baino ez dute egin behar euren gustukoa den ala ez jakiteko. Uda honetan tximeletei buruzko gauz asko ikasi ditut aitak utzitako liburu bat irakurriz. Gaur, ikaskide guztiok ingurumenaren ezagutzako maistrarekin landara joan gara. Berak beti esaten du irakurritakoa zeure begiekin ikustea eta aztertzea ikasteko biderik onena dela. Eta gogoratzen ari naiz pasaden hilabetean hizkuntza eskolarako idatzi behar nuen lana, kontatuko dizuet zer gertatu zen. Maistra karbelean idazlanaren gaia jarri zuenean, zur eta lur geratu nintzen. Handitan zer izan nahi duzu? Hainbat aldiz egin zidaten galdera hori, baina inoiz zenekien zer erantzun. Esaten zidan Luisak, amonaren auzoko batek. Ziur nago futbolaria izan nahi duzula, zure adineko haur guztiek bezalaxe, baietz, Pepo. Eta egia esateko, futbola izugarri gustatzen zait. Orduak eta orduak emango nituzke futbolean jokatzen. Baina beste gauza asko ere oso gustuko ditut. Nire lagun batek, Irenek aldiz, oso argi du futbolarena, bera horretarako jaioa da. 8 urte bete zituenetik eskolako taldean jokatzen du eta futbolaria izatea du amets. Eta estadio handi batean gol bat sartu nahi du, milaka pertsonen aurrean. Baloiarekin oso trebea da. Hiende guztia harrituta utziko du, seguru. Baina bere ametsa kontatu zigunean, Nacho eta Diego iseka egiten ari zitzaizkion. Zu, baina zu neska zara. Zure ametsa ez da inoiz beteko. Futbolari hoberenak guztiak gizonezkoak dira. Denok dakigu hori. Naiz eta serreantza eman, benetan triste zegoen Irene. Ondo banekien hori, ezbaitzen lehenengo aldia futbola etzela neskentzat entzun behar zuela. Egun horretan, oso kezkatuta geratu nintzen Irenerekin, eta idazlana egiterakoan gogoratu nintzen une horretaz. Handitan zer izan nahi duzun erantzun baino lehen, neska la mutila zaren kontutan hartu behar duzuala. Lanbideak mutilentzakoak edo neskentzakoak aldira. Non dago idatzita? Arratsaldean superheroien akademiara helduta gero, gertatutakoa maistrari kontatu eta laguntza eskatu nion. Badakizu, Pepo? Gauzak asko aldatu badira ere, gizonen eta emakumeen artean desberdintasun asko daude oraindik. Horregatik batzuetan, emakumeek dituzten aukerak ez dira gizonezkoek dituztenen parekoak. Adibidez, Pepo, zuk badakizu munduko leku askotan, neskek ezin dutela eskolara joan, etxeko lanak egin eta familia zaindu behar dutelako? Imaginatzen alduzu nolako bizitza duten irakurtzen eta idazten ere ez badakite. Zure ustez nolakoa izango da euren etorkizuna, baina beste gauza bat ere esan behar dizut, badaude emakume superheroiak egoera hori aldatzeko borrokatu direnak. Superheroien artxiboan bilatzea gomendatu nahi dizut, horra dibide asko aurkituko baitituzu. Superheroien artxiboa! Baina goimailako superheroiek baino ezin dute hor sartu. Nire baimena emango dizut. Uste dut zure lana oso garrantzitsua dela, eta artxiboan aurki dezakezuna lagungarria izango da zuretzat. Maistrak, artxiboan sartzeko paseitz bat eta baita jarraibide guztiak ere eman zizkidan. Eskerrik asko, maistra! Ziztu bizian abiatu nintzen artxibora. Artxiboa akademiaren sotoan dago, bertan gordetzen den informazioa balio handikoa da, eta horrexegatik babesten da horren beste. Barrura sartzeko maistrak emandako pasaitza markatu behar nuen teklatu baten bidez. Gainera, pantalla digital bat eskuarekin ukitu behar nuen, filmetan bezala. Izugarria ze! Oso urduri nengoen, nire taldeko inor ezpaitzen oraindik hor sartu. Eta barruan topatu nuena, harrigarria zen benetan. Artxiboa, izugarri handia zen. Inork ez zuen imaginatu ere egin hor behan horrelakorik zegoen. Ongi etorri superheroien artxibora, Pepo. Dagoeneko badakit zertarako zatozen. Utzi laguntzen. Ezin nuen sinetxi.
Pepo, argazki hauek emakume ausart askoren historia irudikatzen dute. Haiek, ordurarte gizonek bakarrik egin ahal izaten zutena, emakumeek ere egitea lortu nahi zuten, eta horren alde gogor borrokatzen ziren. Begira, hemen Joana Arkekoa duzu, errege armada osoaren agintea bere gain hartu zuen lehenengo emakumea izan zena. Eta hau, Marie Curie da, emakume zientzialari ospetsua, zientziako Nobel saria lortu zuen lehenengo emakumea. Eta hemen dagoena, Clara Campoamor da, Espainiako emakumeen eskubideen defendatzaile sutsua. Bere lanari esker, gaur egun, emakume espainiarrek bozkatzeko eskubidea dute, baina borrokaldi oso gogorra eta oso luzea jasan behar zuen bere helburuak lortzeko. Sinestezina benetan, guztiak oso ausartak izan ziren. Euren ametsak betetzeko borrokatu ziren emakumeak asko eta asko izan ziren, eta orduak emango nituzke haiei buruz hitz egiten. Mil esker, baina uste dut idazlana egiteko behar nuena dagoeneko aurkitu dudala. Hurrengo egunean, nire idazlana irakurtzera arbelera atera nintzenean, belardiak ere tardarkan euskan. Beldur nintzen maistrak zero bat errege erroska bezain handia jarriko ote zidan. Naiz eta idazlana egin, en nuen erantzun handitan zer izan nahi nuen. Irakurtzen hasi nintzen. Handitan zer izan nahi duzu? Nire erantzun hause da, ez dakit. Maistrak arraro samar begiratu zidan, baina ez zuen ezer esan eta entzuten jarraitzen zuen. Superheroien artxiboan aurkitu nuena kontatu nien. Handitan zer izan aukeratu ezin zuten neskei buruz, eta benetako superheroiak izan ziren emakumeei buruz ere hitz egin nien. Emakume ausart horiek nahi zutena egiteko borrokatu ziren, nahiz eta pertsona asko haien kontra egon. Handitan zer izan nahi dudan oraindik ez badakit ere, badakit garrantzitsuena dela nire ametsak betetzeko aleginak egitea. Gainera, neska mutil guztiok gauza berdinak egin ahal ditugula ikasi dut. Eta ez dagoela neskentzako edo mutilentzako ametsik, ametsak guztiontzat direla. Eta maistrak, zorionak eman zizkidan nire idazlanagatik, nire mezua oso importantea zela esan zidan. Nacho eta Diegori begiratu nien, baina gorri-gorri jarri ziren biak, buruak makurtuta. Hortik aurrera, ez zuten inoiz berriro Ireneri barre egin, bere ametsa futbolaria izatea ozenki kontatzen zuenean. Oso neska ausarta da, benetako superheroia, eta ni arro-arro sentitu nintzen bere laguna izateaz. Eta zuek zer, zeintzut dira zuen ametsak, etorkizunean superheroiak izango zaretenok. Direnak direla ere, aleginak eginez gero, zuen ametsak betetzea lortuko duzue, eta inguruan ditudan tximeleta hauek bezain altu egingo duzue egan. Eta gogoratu, benetako superheroiak ez dira nahi duten guztia lehenengoan lortzen dutenak, amore ematen ez dutenak baizik. Behin da berriro saiatuz, gero eta indartsuagoak egiten dira.